Onintzen behita maguregin azni eta Labairun lan egiten dut batez be hiztegi arloan. Esango neuke azkenengo espada azkenetariko heldu nazela ni Labairura. Hiztegiko lana batzutan mekaniko bihurtzen da, eta horrek jende askoren begietan edo emon leike aspergarria dela, baina hizkuntza bera guztetan baiatzu lan apasionantea da, guk egiten dugu berbak hartu eta aztertu, ikusi beste hiztegi batzutan, beste korpus batzutan, edo literaturako testu sarretan segun ze berbadan, zelan erabiltzen den berba hori, guk ze adiera emon alde utzagun eta horren arabera berba hori hiztegian sartu eta bere gaztelaniazko ordaina emon eta bere sinonimoak eta bere gauzak. Holan esan da oso behar frikia emoten da, baina behar ederra da bai.